Primaderako lehen iguzkitan, erdi fresko, erdi ezti. Gure errietan gertatzen denaz, zer aipatu bada beti. Zirtzilak beltzez hurbildu dira, bolantak xuriz ederki. Salatzekoa sala dezagun, eta gaitezen liberti. Egun ondenoi eguzkipean, plazan gara euskaldunak. Astinditzagun gure doinuak, gure larruak ta lumak. Prest baitaukagu etorkizuna, ta zuek joko bildumak. Baingurapean azal daitezen, gure argita iluna. Gauainarak, pika eta erdizka.
Kariuka, ano gorria. Baina bentsali gutineko tranquil! Are, giorra kamua. Barrako! Ze puskla! Itxaskiak baitu ere bai erreketan! Do! Saizkizu biarra eder horiek! Barrai bat zara nuke! Mira, garri gainuntako bi horiek! Laminak idori dute! Ustea tano zuera da naukala eke. Zaiziztemen, maitxo! Zauzte, putzutzut, amonio niut! Mira, antzinin frago baten proposatua! Bat, bi! Eskoi! Bat! Esker! Jali! Hau! Zaiziztemen! Erreka artekarena da igandetan, bietatik bostak arte, partiziztemendik! Haile bendik jakinazteko, haile bendik! Bat! Kasuagia! Agotzen! Txas! Negoan ere ez duken hori! Are, eskusatu! Are! Ezin itun gehiago tranquil bizi guaia! Negoan ere! Jakinazten dituzte! Jaunak, zer diuzi sakonkiago elkar ezagutzeko? Leku, lasai, eta intimoago bat nahi magingo! Ezagutzen dut okikusu bat amosako zulan. Kantu, simbolia, zankar, teatren bat. Telegai bat bakapa lekun, ondio lekun biziki horratela! Nik badaki nun badiren onjonak. Ikuson! Bakizena pizan! Baikoitza. Eta horrein aitza! Proiektu berria. Bentsiak izan zatitzen dugu. Lurra hartzen eta lautegi berri bat emaitzen. Nahi duzu ikusi? Langile eta gurekin, bere bergarekin, baduzekin. Gurekin aratsatzen, abusua lugartzen, tauzeizen utatzen. Zen, tondoak entzen, eta bere orden, lantegia zartzen. Dukenduko, eta horretan, arrasalduko. Bibazik! Suskun! Maigun! Maki! Ele! Tetra! Beka! Adarret bainera! Zaizizia topikalia! Enu! Di! Bat! Aski dute! Izatxeak dute bere txuguzian! Ela! Errekan jakinazten dituzte. Mendia! Jakinazten dituzte. Eta arrosan ere! Bebesteko egin behar dina hau! Egana da! Lur bat! Lur bat privatizatu behar du bakean bizitzeko. Eta CDU-nekin gaizua! Korrekak! Dut kompleitzen kantua zer nahi kontatzen du. ¡Hola, por el amor! ¡Un ñoño cariño! ¡No finalen! Leku zain bat badu! Badu zein! Oh! No, tiren bien, Ramon? Hauek, pasera farroko beretak. Pep!
Pepetak? Pepetak? Nahi ditu! Ikusiko zene kolekzione dela! Marketinga posi bat inkrizaitu zeite algo dugu! Hainbeste eseka! Nik, pelota putxo! Iretzuri batzu! Ondotik usarizeko kakarotak! Laber guztia zituen! Euskal kultur purpura! Ibeletik altzasuko momotxarrak! Beti salbai! Eta antzigabe gure koskoldun zabatuak! Denetan ikuskai! Pokemon kastak bizala, ego batez denak ukaren ditut! Egenak! Bat, bi! Kanta hori handi baten bide luzea, salmamesetik superbolera! Gure eskal kulturaren salbatzera goaz, eta hoitzen betetzera! Korrika! Milesker zetak existe munduko berera! Duti! Korrika! Milesker zetak existe munduko berera! Ara, ze existeak, Pepe eta Puntzo! Ulertzen aldiau, erretretasiak dituzila, baina zenazen kontzertua beken egitea! Zegentzatak zegituzie, perrika parreatala! Zarbalakio! Guzti betik hartu eta bota augera! Gure geketan ibiltzen gira, nun nahi raftingak ezagi. Mendian gaindi lasterka eta selfieak egin elgarri. Bainan sobera denean hori, egoera da hain larri. Ezin du gehiago onartu eta natura da iratzari. Baina natura zulatuz gero, beti ezingo da josi. Naizta astindu bazterrak gogorta arnasez inarrosi. Dena ez da bakezka izango, ta inbeste moral dosi. Saldu liteke gure planeta, eta beste bat erosi. Naturarentzat noiz ote dugu, guk errespetua galdu. Errekea eta mendi gainetan, merkatua da zabaldu. Nik ez dut ongi ulertzen eta unek zentzurik baldu. Mendia zilatzen baldin badute, taluga untzietan saldu. Eta menditan sasia untza eta zaborra nagusi. Errekan nahiko hotzez aldago, bihur liteke jakusi. Folklorea eta kultura zenbat marra
ikusi. San Mames dute bilakatua, kultura toki gorena. Zirtzilendako alta oraindik, ez da etorri orena. Jepagazek duen antolatua, ez dakit baden onena. Noiz arte behar du dantza arazi, Egamon Marti gorena. Baina ze eder zeru urdina, baigorriko orlegia. Martikorenak ipintzen digu, lauso malkotan begia. Baina erne ibil gintezke denok zain dezagun iztegia. Itz beraren bi modu baitira, mendia ta onda mendia. Gertatzen bada ez du merezi, botatzea mila malko. Onda mendia gertatzen bada, gu errudun girelako. Menditan gora egan bezala, ikusten da ardi asko. Ardiak leho doatzi, bainan gu lehotik kanpo. Baina manexak bezala ardi buru denak ongi belztu. Ta hartaldea zati dezagun, geure ardiak babestu. Mendiak zaindu arnasa, ezi, ta ez gaitezen guk eztu. Etorkizuna gera ez dadin txerri buru baten esku. Ebats. Dobla eta ebats. Jauzita ebats. Dobla eta ebats. Lauetan erdizka. Ebats. Dobla eta ebats. Jauzi. Erdizka. Dobla eta erdizka. Jauzi. Erdizka. Dobla eta erdizka. Lauetan erdizka. Dobla eta erdizka. Jauzi. Ebats. Dobla eta erdizka. Jauzi. Ebats. Dobla eta erdizka. Erdizka lauetan.
lauetan. Erdizka. Dobla. Luz eta ebatz. Erdizka. Dobla. Luz eta ebatz. Erdizka lauetan. Jauzi. Erdizka. Pika. Dobla. Erdizka. Barka denen artean, naiz pixkat nahasi. Zoinek du dirua galdu, zoinek irabazi. Dirua betikoek probestuz aukeraz. Begira zenbat mezu joan diren egaz. Mezua oso argi ez daukagu beraz. Kontra esan baso bat sortu da banderaz. Ginarazten dituzte, hemengo ta hango, hasi berrien dako, alta ez da aro. Gogoan dut gaztetan, kantaturik frango, rock'n'rollak ez zuela, dirurik emango. Baina gure etxean beste bat da maizter. Hortzeuden berri onak edo zea maizter. Pentsa ideologia dugu txampon esker. Sakelak baitauzkagu eskuin eta esker. Herrietan eginak dituzte inkestak, eta plaza erdira ekarriak kezkak. Denetan berdin dira herrietako pestak, mozkortzen mutilak da garbiketan neskak. Lan batzuk beti dira, hain lan trivialak, tamalez oraindikan ez gara igualak. Ez berdin dira gure aleginak talak, bestak ez baititugu beti festivalak. Ta aurtengo programa dute hor biluzi, berriz ere bai izen handiak nagusi. Ez dute ganen hori denik hain itxusi, bainan gure izenak ez ditut ikusi.
Hortan pentsatzen pasa dut lehen segundua, baina kontra esan hau ezin lagundua. Kontzientzia daukagu denok lurrundua, edan kalimotxoa ta antzi mundua. Egien arteko gerlan zabaldu dakea, konkurentziak sortzen du usu kaltea. Oberena duzue egitea bakea, beti izanen baita nagusi makea. Ba horrek eragindu oiurik handina, norbera da borreno, norbera biktima. Baina argi daukagu geronen estima, gora Euskal Herria eta Palestina. Eta gaur gomita berezi bat dugu. Zuk beretako bozkatu duzu. Zuk ere. Eta zuk... Bon, hor dugu Peio. Egunon, bonjour. Wow, eguzkia. Zendagoian gailuretak. Emozioak! Kantu hau girenaren esentzia da. Errepresentatzen dutan militantismoa. Bozka jartzen bai. Gaurko partida. Ozenbat! Simbolikoa. Opresioa pairatzen duten bi herrialdeen arteko baita. Berozisten? Azteko, lekuko taldea. Bere azken partidetan emaitza askitxaran karri zituen. Baina talde berri batekin nahi dut hauzigu. Sutiz denak, Euskal Selekzionentzat! Wow! Aban, arrutira gure Euskaldunak!
Eta entzun dut peio, ino berri bat dikin inzauzkigula, matxa baten lehen nota. Euskaldun muriaikin, Euskaldun asimerua, kantatuta. Kanta gero gato bazka, eta jota la pilota, jaka kalimotxoa. Eta gauean txartean, ene gazuza atzeman, inen dazta biran Esteletako bipega, xistaren kentzeko, iren data potxa. Zein kantoria, ololo peio, emozioan betetazida. Ni euskal kantuak, segitzeko bigarren taldea. Urrunik elitzauzigu bainan, zer leku handia duten gure bihotzean. Beren agerarentzat, denek egarrekin kanta ezagun. Gora Palestina lehtu sionismoa, Gora Palestina lehtu sionismoa, Gora Palestina, Gora Palestina, lehtu sionismoa, Gora Palestina lehtu sionismoa. Eta mazen arteko partida, gazreko eta palestinaren arteko. Beraz, palestinarrei bena dugulako jintza. Euskal selekzioa kontzentzia zuritzaren arma baliatzen dut. Markazazio horren eta euskal seksualentzat. Aztena, pasak, zena, Egon gurekin, eskertuko ditugu partida hori albidetu guztaren enpresak. Zimaneko Burger Baldan, Burger Kingera itorri, Burger Baldan astean, zati bat palestinak aurrei igorria da. Gerlako zauriak kukutu nahi dituzu? Lojean makiaza eroso. Spotify abonamendua! Nona beziratu? Lano mozanera! Euskal Mosan justen gatzena! Bada besta? Ez?
bien gira makiarat. Bada pesta? Mikel! Eta palestra alde beti. Pesta giroa da, raitzeko askoan. Musika dantzalea, Kantua bukatzea. Entzun flotia! Sauze, gogoratzen gogoratua. Zenbat goxoki, hauts txurilgarri, gitarra ta zenbat datu, zenbat partida kontra esanez, hainbestetan golak sartu. Atzekaldetik aurrekaldera ia ezkara ausartu, ez genekien jokoni buruz, ze doinurekin kantatu. Bai dudarik ez unek sortu du, gure baitan mila galde. Nola zelaian agertu diren, futbolean ta bitalde. Ondotik aurrak bombardatuak, ta Palestinara alde. Gauza berdina bizitzen dute, bainan goxokirik gabe. Ta goxokita, bomben soinuak, ta haien hotxak tik-tak-tik. Naiz eta hainbat gerra kentzen den telebistaren plazatik. Gu ere galkor ta auskor gaude bertatik distantziatik. Lehen laguntza boikota baita, ta bigarrena ez daki. Bai laguntzeko zer bide hartu, hemen txeneok ez daki. San Mamesekoa erakutsia, dute alere zehazki. Futbol partida bat antolatzea, ateratzea bi argazki. Elkartasunez keinu bat data,
Hala ere ez da aski. Azken urtetan, geroko urtetan pentsa dezagun ze mundu eragin dugun ta sortzen dugun denok segunduz segundu. Beraiek ala zioten beraz, jarri liteke helburu. Lehenik askatu behar da herria, taola Frantzia ahuldu. Ola pixka bat lagun daiteke, helbururaino hurbiltzen. Bainan jadanik ikusten ditut, sustengu deiak isiltzen. Ta bitartean Palestinarek jarraitzen baitute hiltzen. Ez da erretxa bertso bakarrean, egoera labur biltzen. Mundua bera bihurtzen baita gerra gehiagoren labe. Dena ez baita eskuinta ezker, dena delako goitabe. Palestinari laguntza eman nahi diogu parez pare. Ea egiten asmatzen dugun aitakeriarik gabe. Ez dugu beti gelditu behar, besteak noiz abiatu zai. Nahi badugu pixkat lagundu, has gaitezen hemen orai. Lehenik baztertuz erran bezala, Carrefour, Burger King, Spotify. Hango herria laguntzen dugu, ta berdin guria ere bai.
Sartze! Erwan! Nio! Nio! Einar! Allez! Erwan! Nio! Oh! Gau! Zertatiaren lehen eguna! Resiste! Babiru txertoaz pasa! Baina, zaizizte! Utkitze gure behiak bakian! Baina gaizua! Dermatosiaren kontrako protokoloa du! Hobe txertatuak zaitea! Bat eritzen bada, tropa guzia, uik! Baina ez da posible! Laborariak grebarra! Handik hasi dugu! Behiaren errespetua! Behiak errespetatzen ditugu! Enekilan errepikatu! Zipikoki kontrola berizatu behar dugu! Eta gure entoren azabatzeko! Berizatuko dira! Jerzizte buruak eta gu muskulua! Jerzizte buruak eta gu muskulua! Arre, flotazioa! Amoro Shakira! Gugia zeherretak! Gugia zeherretak! Legearen zainari! Obeditu zazuen! Edo preso izabentzizte! Akimo! Elbide matrak! Norditu kosko iludinak! Tropak, liguak! Mira, legearen errespetarazteko! Eta ez, behien nintzeko! Hori ez duk erran behar! Dinak dira, laborantzaren defendatzeko! Hasta porto zopatuak geroriak! Gure behien sekadina dira! Baina ene behiak ez dira eri! Ez duzeia beste egiteko! Ez duzeia harabiarrik kontrolatzeko! Arabiarrak! Hori ez duk bat eginak, Frantziaz frantzese! Guk eta geoletoeko lagunek hemen horazten dugun! Eta horkin bakarrak behiak ditu! Eta besteik ez! Zalien ez duk inizkora hortik! Aditzatik! Saitak! Segida, zielko eta bezata! Bost mila, bost minuto eta meka! Adio batzu, txaita! Bizi! Ba, ze behi ditu! Ba, saitak! Miga gazte hau eta adartu nau! Eaka txakatu barriak! Txauri una! Brasil! Xuxa Barudau! Berrua! Ba! Kombat! Landaia, Waldai, eta beste! Ahuz modela dituzten horiek! Eta gai dira, Waldaiko azkenak, ahuz esne gutxi iten! Ez dut besteik. Bestenaz, badatirako, etxeko atia! Goizintanekin Aferak, nola dira? Bo, biziki usate!
Justuki, makinon orduk. Berak ejanen daukue. Zarute, Matthew. Zabadukatzen ezala enetako. Batia kristan galdea. Leonardoak bambino, 10.000 atxekalik ditu aste hundakeko. Ba, gaitzak, hemen ditu katxat. Gaitzak gizenak. Otetzak, Casi facci della bufala! Mila bentze €1 antzeka! Mila bosteun! Mila bosteun €? Eta bai, hola duk merkatua hauai! Kontra itzela, eta irikabalak euskal ejaratxikina intzila. Bai, merkatu libraren kontra gituk, baina ez beti, Atxau! Atxau! Egitu atxau! Egitu atxau! Ba, eta berriz ba! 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 Eta bai beti bezala, ez da ere gauzaile, tano gai irabazle, eperetua pixite dautzel gainean. Aski! Bera biziagu! Berriz ere kexua etxaldeetatik, autobidera joan zaizkigu ahatik. Ez dautzut nik argitzen zertara zergatik. Barkatu behietaz oso guti dakit, barkatu behietaz oso guti dakit. Nik ere ez dakit ba horren beste aipu, kalekumean naiz ni bidea jarraitu, zeo zer daukat argi baitut aitu, zu lasai Merkosurrek salbatuko gaitu, zu lasai Merkosurrek salbatuko gaitu. Alere sortua du horrek nigarra, kanpo aldetik behiak ekarri beharra. Horixe da konpreni dudanean bakarra, xuri urdin behia zen Argentinara, xuri urdin behia zen Argentinara. Naiz eta horren ozen ez duten esaten, dermatosi izena jarri zaio aurten, eta laboraria esola txar baten. Kapitalismoa berriz esnea ematen, kapitalismoa berriz esnea ematen. Alta autu egile da beti jendea, erosketeak egiten berak boterea, bainan begiran orden denetan trebea, beti ateratzen da garaile fedea, beti ateratzen da garaile fedea.
Fedea ez ezagutza edo adorea, betikoek daukate begipe morea, izena aldatzea ez alda hobea, azken sektorea da lehen sektorea, azken sektorea da lehen sektorea. Legeek laborariek kolpe eta ezten, zoin zaila den gobernuak egan asaiesten, kontrolatzailek ez du ez begia esten, eta segitzen dugu fedean sinesten, eta segitzen dugu fedean sinesten. Eta sakrifikatu zenbait abelburu, berdin duze inguru edo testu inguru, ez dezagun bihurtu dena geure kudu. Lurra zaintzen dutenak sinesten ditugu, lurra zaintzen dutenak sinesten ditugu. Azkenean moldatu gira ongi aizu, eta jende guziak egin dauku kasu. Isildu beharrean gira ni eta zu, nuen esne guzia atera didazu, nuen esne guzia atera didazu. Lauetan.
Dena da, utza konten ginela, kabalkadak bi horren ez, bere kontra itzutela. Ez ginen maite, baina orain. Baina orain! Jendeak guri interesatuko da. Denek ikusiko dute bat ustela 15 apartamendu biceps bako txaingilean. Eta ez da gaztelu batean bizi biniz. Erizala populua bezala. Bosteze eta 21 aparta eta 60 bat ere. Ez dituzte maiteku Winegar! Baina zenpaniz, Lehiak izan nien jakiteko nok zinetxe gehien. Eta guai, ez bada gehiago. Denenkena! Nik dira bazten. Hau igu salbatzeat! Denek behar diuka pekatzaile bat gure ondoan! Hola, gure ziginkeriak gordentu ikinen ditugu. Galitarako zu, ere txekileko lugo horrian, ere jarri zartzea. Ani bat dut bizpainu lugo gazin behar nuke. Aile mendiki! Luztarrak izan txikiteko, behar ditugu itzibizitak. Ulertzen bat duk gaztak, irrianak txiki behar ditugula. Eta bai, ez bada luke eraikinik, ez da eraikinik, ez bada eraikinik, ez da saltinik, ez da saltinik, ez da saltinik. Eta non pagatuko dik depota begia. Soy sacié! Tarta como una lamilo! Sí! Pentru lucruri scădate! O dă în siecă! Ușa la miecă! Edițiunea lucruri scădate minimă! Pune la bunării pe la pisai sosul stința la la! Laborari, izana edan ekolo bat, ene lugetan, no bester nahi, Nero da seme bat, komunista. Azparne! Hei Nutella, bai! Ikusgarria! Baina pasa uzan! Ez dira! Hor dio! Aterazkize kamerak! Eta gukinen dugu ino gehiago! Eazazte! Egon puntzori! Instituzio oso bat da gure akusatua! Honen buru! Xarrene! Bat honen benpe! Eta gelditzen zango nilea, buruan tente! Spekterak ere! Eta ondotik alotazkigo besteak! Ultraerrepublikarrak, atzoko makronistak, ustezko abertzaleak! Eta azkenik! Enpresalariak! Omen Euskal Herria dute izioratzen! Baina beste egietan jendea da honengatik konbatea dintzen! Agur deneri! Eta ongi etorri hauzi untara! Prokuradore jauna! Zer dugu gaurko afera! Egunon, Julia Gurgarria! Gure gaurko auziperatuen Euskara hiltzen! Usteaz gain, frantses estatuaren
alde, behatxe bai. Baina, ekonomikoki zela izan zen armagintzaren industria gabe. Eta zer eginen dugu izina guzti horrekin. Behatxe bai! Teneri bai! Gerlari ere! Bai! Bai, ulertu dugu hori. Besterik? Prest izan behar gira, Frantzia lanier handian da gerla guzekin. Prest izan behar gira, amazek edo beste islamista batzuek erasotzen bagituzte. Ioldin asia dira deia urbiltzen. Ikusi ditut volumentza batzuk. Zebena, jendeak! Ez, ardiak! Baian kasu, ardiekin hasten da, eta gero nager kutkuza jaten alabak bako jukatu. Ikusi da telebistan, berak ginuki aizukant Euskal Herrian ere. Baina deia entzura ditugu lako aitzakiak! Harre! Ho, beldunak! Denak! Eta pena maksimoa gainera! Jango nereak zuen zigorra poliki tantza taldearen ikusgarriak begiratzen zarela! Hogeita amazazpia! Hola, ikasiko uzien zertzen! Elkartasuna! Guren jaunak nereak izan! Bakearen zat ikinak gira! Zebara, zaportan! Etako azken armak egertzen dauzkitzen. Pausa! Indaren armak, lasai! Gurekin dira! Lasai! Goaz, batzea bitama! Pertsona bihurtu da, berriz tximinoa, oiarra kantatu nahi du bere himnoa. Nordoa eskuinera ta denek ninoa, entzun da Frantzia horren oiuko himnoa, niregan sentitu dut pena maksimoa, niregan sentitu dut pena maksimoa. Eta nik ez dakit ba, zu nola lasaitu, ikusten aigirenak, denak mintzen gaitu. Oraindik Ukrainan ez da gerla amaitu, ta hemen ari dira, ahmatzen jarraitu. Eskuinta ezkerrean badan horrepaitu, eskuinta ezkerrean badan horrepaitu. Baina ezkerta eskuin, ez datena berdin, naizta ezker guztia ez izan atsegin. Irten bideek naizta sortu hainbeste min, arma industria behar genuke desegin, ta problema hori bada bizikletak egin, ta problema hori bada bizikletak egin. Pedalatzen ikasi nuenik naiz trebe,
jende, ioldin entzuna da, salatzea xede, Ispirituz ez dira, zabalik bat ere, ioldin ala data besteetan ere, ioldin ala data besteetan ere. Eskuina rotu baita denon ingurutan, denok kontra esan bat mingainaren puntan. Zerrepaitu badugu guztion burutan, ez dut esan jartzeko karrikarik sutan, baina hartu ditzagun mailuak eskutan. Baina hartu ditzagun mailuak eskutan. Egun bildu bagira, iguzki ederez, egun guziz ez gira, bizian plazerez. Ingurua betea baita ez beharrez, naizta denak sutzea ez izan hain erretx. Segi dezagun plazan mamutzarrak ez, segi dezagun plazan mamutzarrak ez. Armak edota gurpilak, urrungo gerrak urbilak, naiz altuago entzuten diren, beti urruneko ezkiak. Jarri izketan gure barruko bolantak eta zirtziak, bolantak eta zirtziak. Zer nahi dugu ikusi, zer nahi dugu ikasi, gaurkoak zuen merezi. Salaketaren bidez erori, zaizkigu hainbat arresi. Segizazuen mila zorrotz, Espiritua bizi